Gaurko egun honetan, estropadak maite ditugun guztiekin batera gaude, Donostian, giro ederrean. Eta giro paregabe hau partekatu nahi dugu Euskal Preso, ieslari eta deportatu politiko guztiekin. Ospakizun honetara ekarri nahi ditugulako. Gaurkoan burutuko dugun manifestazio honen bidez, kalera-kalera dinamikak bere presentzia izango duk Donostiko kaletan zehar. Eta ozen aldarrikatu nahi dugu gatazkaren ondorioen esparruan arduraz jokatzeko garaia iritsi dela. Bakearen bidean asko dago egiteko, eta bide horretan Euskal Herriko eragile politiko, sozial eta instituzional guztien artean bide horri egoki bat osatzeko ordua iritsi da. Bide horri honek aurreko fasea modu iraunkor eta egokian isteko balio behar du. Eta helburu honen bidean gure ahalegin zintzoenak egin behar ditugu. Herri honetan ez delako benetako bakea eta elkarbizitza izango sufrimendua jarraitzen duen bitartean. Euskal preso ieslari eta deportatu eta haien senideen sufrimendua jarraitzen duen bitartean. Hauek sufritzen jarraitzen bai dute oraindik. Herri honek merezi du ahalegin hau. Gure ondorengoek merezi dute. Haientzat izango delako geroa. Kalera dinamikatik gero hori eraikitzeko konpromezu osoa berresten dugu. Urrats kalera, bakea eta askatasuna irabaztera.